guk gaur txorienen kozinatuko dugu, eta bueno, Emili, ze prestatu behar du lehenengo? El Thai red curry bagela. Ostra, izen horrekin goxua egon behar du. Bueno, Emiliri eskarrak ematea ze bera inglesa da, eta euskara ikasten ari zara, ez? Bai. Eta, ze moduz, euskara zaila da? Bai, euskara ikasten ari naiz. Bai? Bai. Poliki. Oso ondi. Slowly, esaten dana. Lasai. Zelan inbar du? Vale, Txili? Bai, hori da. Badugu txilia. Pipermina, daukagu jengibrea, bai? Osa, izango da, hau pikante izango da, ez? Ez gehiegi, ematen du baietz txiliarekin eta, baina egia da, justu hemen prestatzen dugunean egiten dugula pixkaxoa behago, zen ohitura kontuengatik eta hemen ez gaude horren ohituta, ez? Hola, pikantera. Gero egia da, aukera ematen dugula, pues, saltxau gehitzeko bukaeran, hola, puntu pikante pixkat emateko, pixka bat. Baina hori nahi duenarentzat. Baina berez ez da, bauka hola pixkat, berotasuna eta nabaritzeko, baina ezer gutxi. Sekretua. Bueno, hone pikatzen du, asko. Txilia dauka, bai, eta bueno, bai, aurrea. Asko ez du pikatuko, ez? Bueno, zuk esango diguzu. Maider, niri... Ze magoz? Ona! Ja, koloreak... Ez, pixka pikatzen du, holan... Egia gero, nik ez dakit, hau janda gero, saltza botatzen badizu, zapore gehiegi ez du hartuko. Ja, gian ezabatzen duela, ez? Bai. Behelaren mamia. Bai. Bueno, Baskrak, guazen gaira, oin momentu ematen ikusten baduzuen mingaina lokartu egiten zaidala eta, txoina, holan, hau nahi duzu. Mesedez, bai. Txoin txalduin dugu, hau, eta, venga, egurra mango jo. Bueno, Maider, kontatu duzu, kamioian kontua ero proiektu nola sortu zen, nundi datorren, ero pixkat. Pues, hau guztia hasi zen, bueno, duela 4 urte inguru hasi zen ideia, bueno, Emilik eta Angelek bere senarrak hasi zuten hau guztia. Eta esan dezakegu, pixkat beigel honi lotutako historia batekin hasi zela. Izan bueno, Angel sukaldaria da, eta esperientzia dauka hainbat jatetxetan, eta, bueno, pila gustatzen zaio, aztertzea zer dagoen modan, pues igual erresuma batuan, ez, askotan joaten da taula. Eta, bueno, elkar ezagutu zuten erresuma batuan, Londresen. Eta, bueno, Emili ez da sukaldaria, sukaldean aritzen da, baina, karo, Angelekin konparatuta. Profesionala, Angel. Hori, profesionala. Sekundari pastraken sukaldarri da. Bai, hori da. Eta, orduan, pues, hori, elkarrekin hasi ziren, eta kurri hau izan zen Emilik Angeli sukaldatu zion lehenengo platera. Bai, oza, gaina dauka bere historia, ez? Oza, hau da, zuen aurreneko errezeta. Hoi da. Bai, eta hori bauka historia politori atzean, Bai, gainera. Eta hori. Eta hau, Angeleta noiz hasi zen, Backstrack honena noiz hasi zen, duela zenbat? Pues ideia hasi zen 2006an. Eta hori, pixkat aztertzen nola egin, ez, furgonetarena, zer prestatu, oinarriak, ze balororekin sortu proiektu bat eta izan zen urtebeteko lana gutxi gora bera. Zen berez, proiektua aireratu zuten 2017an, ekainan, ez da? Bai, 2007ko ekainan, bai. Eta, bueno, hor zuk esazu baloreak eta, egia da, holako kamioiak eta ikusten dituztenean, furgoneta jendea danak erlazionatzen ditu nik atzo programan gaurkoa azalduz, esan nion, gure kuadrian honi saltxitxautoa ditzen dugu. Saltxitxautoa zen gure parrandetan, patatak, hamburguesa, bateak inolakoa, xolomoa, janari azkarra, kalidadez. Ez oso honekoa. Bai. Tripa betetzera, parrandan zaude eta nahi duzut tripa pixka bete. Baina hau hortik pixkat aparte dago. Ez dauka zer ikusirik eta hori oso argi izan zuten proiektuarekin hasi zirenean, ezberdintasun hori markatu nahi zuten, ez? Ideia zein da? Bai dagoela goi mailako sukaldaritza egitea, horrelako toki bat. Hori da, eta jendeak kalean, ez bakarrik sukaldaritzaren aldetik, baizik eta jendeak kalean jan dezakela, osasuntxu eta kalitate honeko produktuekin eta bertako produktuekin. Zen hori ere beste ideia nagusi bat da. Horri ere garrantzi ematen dio. Bai,
egia furgoneta izan da, pues, kilometro zero hori, pues, pixkat zaila dela, ez? Baina, bueno, beti esfortzu badago urratzean, bertako produktuak erabiltzeko, pues, igual, sasoia denean, pues, bizilagunei haien baratzetatik, ez? Eskatu dizkete, bueno, hartu dizkete, pues, edo tipulak, edo tomateak, edo patatak. Patatak normalean hori Arabatik. Osa, patata izostuek hemen ez ditugu jango. Ez. Sentitzen dugu, patata izostuen maitaldeak, ikusten baduzu hemen. Hori beste toki bat. Horre beste toki da, ondokora joan nahi baduzu, auskalo, baina... Hori da, baina guztiz ezberdina da kontzeptu osoa. Bai. Eta hori, hemen adibidez, oilaskoa, bueno, begel honek badarama oilaskoa, eta justu oilaskoa da Nafarroako oilaskoa. Emango dien nik. Bai, espatula. Bai. Nire kontola, ze lagunduko dizu. Tani hemen herrian hitz egiten. Hitz egin, Maider, zuen kontu kontari. Zuk bereekin lanean zaude, zuoten zara, zerbitzen jendiari, edo? Bai, zerbitzatzen, osea, ni zuk aldetik urrota gaina, osea, osea, duela gutxi ezagutu dugu elkar, eta duela gutxi sartu naiz haiekin, eta deskubritu dute hau guztia, ez? Bai. Bueno, sukaldean ikasiko duzu nahi eta nahi ez. Ze horko sukaldea txikia da. Bai. Maider ezara libratuko, nahi gabe holan behiratzen izkinetara nola prestatzen den ikasiko duzu. Azkenean pixkat, bai, baina, bueno, egia da, karo, jendea ja hilara egiten ari denean, bakoitza dagoela, pues, bere kontuan, ez? Pues, Angel normalean sukaldean, gero Emili dena montatzen, ez? Eta ni igual, kutxan, jendea... Eskariak eta ateratzen. Eskariak hartzen eta ateratzen. Bai. Eta hor, zuk esan duzu, hilara egiten dagoenean, ez? Ze hemen azkenean, karo, horrelako jakiak edo horrelako gauza prestatuta, ez da beste toki hoietako batera joan eta zeituan eskatuta ematen dizutena. Ez, hemen bere denbora behar du janaria prestatzen. Bai, zere, bueno, ikusten duzue, oka bere mamia, ez? Bai. Eta egia da, bueno, aldez aurretik, joaten garela zerbitza egin behar dugun tokira, eta dena usten dugu gutxi gora bera prest, baina, bueno, montatu behar dira, begel bakoitza montatu behar da, badauka bere kontua, ez? Orduan, karo, ezin duzu dena azkar egin eta kalitatezko zerbitzua eman. Ez. Bueno, hemen azalduko dugu gainera, bueno, hemen Emili topera doa, eta egin duguna da, jarritu hor piperminarekin olio pixkat, gero paparrak gorritu ditu, gero jengibrea bota dio. Hori da, birrinduta. Hori da, piper gorria bota dizkio, tipula erregozita, eta hau da... Hori da, martorria. Bai, martorria, ero... Zilantroa ez duten entzako ulertzen. Oso, no, maidere, ikasita etorrizea, martorria, betio, nik uste dut zarela txorienera, etorri dan, lehen gonbidatua martorria esan diela, oso ondo. Ikasi duzu izan. Prestatu da, etorri nahi. Baina, ze izen politia da martorria, gaina? Bai, poeta. Izen politia da martorria. Inak ez dakit zer da, baina, bueno. Ogiak eta, olako toki baten bere garrantzia dute. Edo zein ogi ez duzu ibiliko. Ikusten dut, ogi bereziak dituzula. Ez da edozein ogi. Hau, hain justu, orokorrean ogiak... Azarako ditut, Emilio hauek Bai, egite zigu, Iruñako okindegi batean enkargatzen ditugu. Eta hau, begel honetzat erabiltzen dugunak, badauka kurkuma, eta hori ez dakit euskaraz berdin den. Kurkuma berdin, eta baratxuriarekin, eta bereziki egiten dute guretzat. Hau, bai. Osea, zuek eskatuta espreski ogi hau zuen. Bai. Usta, itxura mintzat ikus barri dauka. Eta kurkuman kontu. Bai, eta bueno, azkenean bada, ez? Hau errezeta bat pixkat India aldera erolan eramaten gaituena, ez? Bai, eski, resuma batuan... Bitxo, ez du esan, koko esnea bota digueta. Bai, platoa. Bai, plater bat. Esan, zein nahi duzu, Emili? Haundia, txikia, zein? Hau? Zein? Hau? Bai. Hartu, platera. Hori, azken, erresuma batuan bagoela, indiatik datorren kultura pila bat, bueno, indiako jende pila bat bizi da bertan, eta kurria oso ohikoa da aurkitzea erresuma batuan. Bueno, itxura ikusten duzuen moduan, ikusgarria, eta ona daukatena ez, betiko topikoetatik ies egiten duela pixkat ez, baita kaliradean eta, baina gero errezetak eta ez dirala betiko xolomo bokata piperrekin, xolomoa gaztakin. Eta hemendik errespetu guztiarekin eta maitasun guztiarekin, xolomoa piperrekin jaten dituzuen guztientzako, ez? Baina hemen
ez, aukera gauza Hori da. berria probatzeko, Bai, ez? gauza bada, pues, hori betiko gauzak ez, eta betiko jakiak. Eta hori, pues, bai, jende asko gustatzen zaio, baina, bueno, zergatik ez, kombinatu beste sukaldaritza mota batzuekin. Hau, jendeak, karo, itxura ona. jendearen aurrean zuzaude, jendeak zezate izulako. Ez, karo, gauza, batzuei esango diozu, asalduko, zer zetara hori, ez? Bueno, pues, denetarik, hola, kuriosidadea, ez? Eta dena azaldutago kartelean, orduan jendeak badaki, ez? Gertatu hori da, pues, karo, lehen komentatu duguna, hilarak. Pues, karo, hilaran zaudenean, pozik ez zaude. Eta batzuetan jendeak galtzeu pazientzia, eta igual, hola, hasierako tratua igual ez da munduko, ez dakit, ez daudela oso guztiz pozik. Bai, baina hori jasaldu behar zaien, ikusten da zenek ere ikusten dutenean. Eta furgonetan ikusten da, nola prestatzen dugun bokatatxo bakoitza, eta gero jendea konturatzen da. Hurbiltzen zarenean eta ikusten duzunean zer dagoen, eta nolako, ez dakit, itxura, eta baita ere prestatzeko modua, ez? Poliki-poliki, ez dela dena hor. Bota eta atori zure boka eta aztu zaita hor jartzea ez, da, kontuz dena prestatzea. Jendeak ohitura hartuko du, ze Goierriko talogileekin, orain izan dira otsaila hasieran izan ziren San Blasak. Jendea ordu terdi egon zan kolan. Eta itxaiten zuen da protesta, hombre, izoratzen die, jakin zazu eta aloak oso ondo daudela, baina bus trucken jango dituzuela horrelako hamburguesa ero otarteko bikainak, eta, 5 minutu, itxoin behar behar dira, nik uste dut merezi duela itxoitea. Bai, ez? Merezi du. Hau janin behar dugu. Irutan moztuko dugu eta banatuko dugu, ez? Bale. Zube jango, zue? Orduan hau, irutan moztuko dut. Egin bitan igual, bai. Zen nik ez du jango, ni barazki jala naiz. Bai. Bueno. Obeto. Obeto zuentzat. Horrelako jendea nik gustatzen zait, oso ondo. Nola zen izena? Thai red curry. Thai red curry. Vale. Eta hau da Thai red curry pepper. Hola izango zen? Bai. Bueno, gustatu zaite, pikatzen du. Kontuz ibili, gerturatzen bazaete, kontuz. Bai, gero eskeixatu, Inoiz hartzen baduzue. Neurria. Basta. Honegin. Zer moz? Oso, gozoa. Bai. Martorria zaporea, suabe, ogilla, samurra. Azkenean dena kombinatuta, ez? Bai. Eta hor ondoko postuak edaria badauzka, ez? Guk ere emate ditugu edariak, Bale. Badakizu gogoratu, hau hartzen baduzue edaria. Eta bereiekin harremanetan jartzeko, bota telefonoa. Baukagu telefonoa, eta 6-7-4-4-3. Sare sozialetan ere bajaute? Bai, sare sozialetan ere bai, eta webgune ere badaukagu. Hor behian daukazue, sartu, jarri beraiekin harremanetan, eta nahi izan ezkero zuen herrira gerturatzea dan alakoa, deitu eta probatu benetan. Lantaldea ere gustatu zaio, lehenengoa oso goxua. Bigarrena, Euskal Txerri bagela? Bai, venga. Euskal Txerria gainera berezia da. Bai, lehen gaiak, badauka bere garrantzia. Izenak esaten duen bezala, Euskal Txerriarekin egiten da, eta da hemen bertako txerria. Azkenean lehen egon garen esaten. Bai, jenteak uste dolako tokitara juten danean fast food eta hori dela. Ez, aukera dago, ondo eta kilometro 0 esaten dana, olako tokitan jateko. Beraiekin bai bintzat.